Hementxe dago nire saita, PET simulazioen horrian, eta beste horriekin egin bezala, pixkat esploratu ditut PET simulazioen web horrian dauden baliabide desberdinak, eta niretzat interesgarrienak izan daitezkenak, sailkatu ditut nire sailkapen partikularrean. Eta hauetatik bat aukeratzearren, hartuko dut hau zenbaki lerroena, iruditu zaidalako oso bisuala eta oso modu politean ematen duela aukera zenbaki lerroak esploratzeko, zenbakien posizio balioa sohartzeko eta hauek alderatzeko. Orduan, bi aukera ematen ditu, bietatik hau da gehien gustatu zaidana esploratzearena, eta hemen aukera ematen du 3 aldagai desberdinez, hau da, altueraz, diruaz, edo temperaturaz, zenbakiak lerroan kokatzeko eta hauen balioa alderatzeko. Orduan, altuerarena erabiliz, 3 figuratxo edo personaitxo daude hemen, eta hauek arrastaka gure irudiaren gainean jarrita, kokatzen ditu altuera zehatz batean. Orduan, adibidez, kokatu dezakegu hau hemen, txoria hemen, eta arraina galaria hemen. Orduan, hemen kokatu egiten digu bakoitzaren altuera, gure lerroan kolore desberdinarekin, orduan aukera ematen digu 3 zenbaki hauek alderatzeko eta hauen posizio balioa ere hartzeko, eta gero hemen ordenatu egiten ditut, hemen aukera dago erakusteko edo gordeta usteko, eta orduan aurrei ariketa bezala planteatzeko. Eta temperaturarenean ere oso polita iruditzen zait, hemen aukera dago kokapen geografikoa ere lantzeko, zona klimatiko desberdinak ere ageri dira, eta orduan hemen egiten duzuna da, arrastaka kokatzen duzu planetaren edozein lekutan, adibidez, jarriko dugu hemen penintsulan, eta ematen dizu temperatura bat. Hau, beste leku batean, eta adibidez, hementxe Antartidan. Orduan, munduko 3 lurralde desberdinetako temperaturak ematen dizkigu, eta temperatura hauek ere alderatu ditzazkegu guk, eta gero hemen ageriko litzake. Eta, hauxe da dena gero beste aldaeran, hemen orokorrean, ematen digu bestelako elementu bisualik gabe, baina, taula, lerro zuzena, eta hemen aukera dago markak gehitzeko, hemen adierazten dugun balioaren aurkakoa ere adierazteko, eta balio absolutua ere adierazteko. Orduan, kontzeptu hauek lantzeko ere interesgarri izan daiteke.